Eta holan, Anbotoko Mari... Anbotoko Mari, neslan egaran koetezan Anbototik oizera, eta... Ganera zu okoiz bere hemen parean dekozu eta... Anboto biztan, etxetik eta... Zelan egoten zan euskiz jartzen uli eukela urre koloreko eta urrezko horrazizan zehorrazten egoten zala eta... Jainkozie, Mari jainkozie. Baina Sorbine Mari jainkozie zan, mito bezala edo beste... Anbotoko Marik beste kategoria bateko bai. Beste kategoria bat Sorbine ezazan. Nik uste hor nire inoz pentsau mito bezala erabarak zatezunga Anbotoko jainkozie. Bai. Azan euskiz erantzerako, zaintzaile moduen edo, ez dakit bani zer esan nahi zete. Ez que gumi ezaien nien ez tozu lertzen, gero pentsatzen jartezara eta esan nahiko, beste esan nahi bat gauzak